Sarreran aurreratu dugun moduan, gaur kolaboratzaile batekin egoteko aukera izango dugu. Nerea Gamboa, nutrizionista eta elikaduraren inguruan arituko da. Konkretuki gaur, vegetarianismoaren inguruan, ez? Hori da, arratsaldean. Bai, zer moduz? Ongi, aspaldi ez ginela ikusten. Bai. Eta hori, pentsatu nuen azkenaldian zalantza eta mito asko jasotzen ditudanez dieta vegetarianaren inguruan, horren inguruan hitz egitea eta gauzak azaltzea bai. Horretan sartu baino lehen, urte berri hau hasi egin duzu ere berrikuntzekin, ez? Bai, berrikuntza asko, aldaketa asko eta oso pozik, bai. Kontsulta estreinatzen? Hori da, lekuz aldatu dugu kontsulta eta orain Mutiloan aurkituko nauzue, psikologia zentro bat da eta nutrizionista zerbitzua jarriko dugu hemendik aurrera. Zentroaren izena Elena Olaiz da, bera da psikologa, eta hori aipatu dudan moduan, hemendik aurrera ni ere egongo naiz hor, zerbitzu konpletoago bat emateko asmoarekin. Baina lantegiekin eta hitzaldiekin jarraitzen duzu? Bai. Hori berdin-berdin, hitzaldiekin jarraitzen dugu, bereziki eskoletan, kontatu nizuen hori Nafarroako eskola guztietan programa bat egiten dugula, aurrei, ikaslei nola gozaldu behar duten eta bereziki orokorrean bere elikadura nolakoa izan behar den azalduz, bai. Eta, orduan ilusioarekin, ez? Ilusio handia, bai. Aste honetan hasten naizia kontsulta horretan, eta hori, bai, oso ilusionatuta, bai. Eta gelditu gabe? Gelditu gabe, hori inoiz. Eta orduan zalantza asko jasotzen dituzu vegetarianismoaren inguruan? Bai, eta segurazkin gure inguruan norbait entzuten dugunean dieta vegetariano bat hasi behar duela, edo hori vegetarianoa egin dela, normalean gauza asko etortzen zaizkigu burura, jende hori normalean bai galdera, bai mito asko jasotzen ditu, eta gaurko helburua da zalantza horiek argitzea, eta dieta vegetariano bat jarraitzen duen jendeak beste jende horiei erantzuten jakitea. Bai. Orduan, hasteko argi izan behar dugu hori, dieta vegetariano bat referentzia egiten dio animali jatorrizko elikagaiak jaten ez dituzten pertsonei edo dieta hori jarraitzen dutenei. Orduan, mota asko daude, mota desberdinak daude, baina orokorrean obolakto vegetarianoa izan daiteke. Hauek ez dute zaragirik, zarrailik jaten, baina arrautzak eta esnekiak jaten dituzte. Gero, vegetariano estriktoa ez du ez arrautzik ez esnekirik jaten, eta gero veganoa dago hori are estriktoagoa da, eta hori, animali jatorrizko ezer ez dute jaten, adibidez eztia ez dute jaten, baina hori esaten dudan moduan mota asko daude eta variante asko. Hori orokorrean hori da dieta vegetariano bat jarraitzea. Gero ere entzun da daukat, agian hau ja beste gauza bat da, bakarrik fruitoak jaten dituztenek frugiboroak edo nola? Bai, hori variante asko daude baita ere krudi vegano uste dut deitzen direla, bakarrik gauzak gordinik jatzen dituztela, ezin dituzte ez egosi, orduan fermentatzen dituzte edo germinatzen dituzte adibidez lekaleak janal izateko, bestela ezin ditugu joan. Baina, gaurko kasuan, uste dut zentratuko garela bakarrik vegetariano munduan, ze asko dago aipatzeko hemen. Oso ongi. Orduan, lehenik eta behin beti esaten dute, baina osasuntsua da horrelako dieta bat jarraitzea, bai, ez da, ongi egiten baldin badugu, ongi jarraitzen baldin badugu eta hainbat gauza kontuan hartzen baldin baditugu, osasuntsua da dieta hau jarraitzea. Bai, esaten delako askotan hori vitaminak edo proteinak faltako direla, ez? Bai, hasiko gara nahi baduzu proteinen kasuan, ze beti esaten dute, baina proteina faltako zaizu, zergatik, ze buruan daukagu
proteinak bakarrik animali jatorrizko elikagaietatik lortzen ditugula. Haragia, arrautzak, arraia, eta ez da horrela. Proteinak badaude bai animali jatorrizkoak, bai landare jatorrizkoak. Orduan, egia da animali jatorrizko elikagaiak proteina kantitate eta kalitate handia daukatela, baina badaude baita ere landare jatorrizko elikagai batzuk, orain aipatuko ditugu, kalitatezko proteina daukatela. Orduan, denok ulertzeko horrela laburbilduz, proteinak badaukate struktura zehatz bat eta aminoazido katez osatuta daude. Orduan, guk behar duguna, gure gorputzak ongi funtzionatzeko behar duena da aminoazido zehatz batzuk. Aminoazido horiei deitzen diegu aminoazido esentzialak. Zergatik, gure gorputza ez da gai aminoazido horiek bera bakarrik sortzeko. Orduan, elikagaietatik lortu behar ditugu. Orduan, kalitatezko proteina, elikagai bat kalitatezko proteina duela esaten dugunean, aminoazido esentzial guzti horiek dituela esaten dugu. Orduan, adibidez, haragiak baditu aminoazido guzti horiek, arraiak baita ere, arrautzak baita ere. Baina adibidez, landare jatorrizko hainbat elikagai, lekalek bereziki, badaukate ere aminoazido guzti horiek. Adibidez, txitxirioak badauzkate aminoazido guzti horiek eta gainera kantitate handian, hau da, kalitatezko eta proteina daukate eta kantitate honan. Sojaren kasuan baita ere aminoazido guzti horiek ditu eta kantitate handian. Orduan, soja adibidez jatea oso aukera ona. Jan dezakegu modu desberdinetan, adibidez tofua ez dakit ezagutzen duzun, baina sojarekin eginda dago, eta baita ere, azkenean tofua jaten baldin badugu, moduz desberdinetan, kalitatezko proteina lortzen dugu. Eta edari bezala esnearen ordez? Esnearen ordez, oberena, edari vegetalik kompletoena soja edaria da, bai. Nik gomendatzen dudana normalean soja edaria da. Kontu handia izan behar dugu edari hauekin gero hitz egingo dugu, ze industria ere aprobetxatzen da vegetariano kontu honekin eta ez osasuntsuak diren gauzak ere sartzen dituzte produktu hauetan, gero aipatuko ditugu, bai. Baina, proteina guzti hori lortu behar nahi baldin badugu, hobe da, soja beste modu batzuetan jatea ez edarian. Gero, proteinak ere, adibidez, zerealek ere proteinak dituzte, baina aminoazido esentzial horietatik bat falta zaie. Orduan, lisina deitzen da. Adibidez, arrozan edo horrelako zerealetan, ez? Eta gero, badaude beste lekale batzuk, adibidez, dilistak, ilarrak eta horrelakoak, ere falta zaiela aminoazido bat, baina ez da lisina da beste aminoazido bat, metionina. Orduan, beraien artean komplementatzen dira. Hau da, zerealak alde batetik jaten baldin baditugu, eta bestetik adibidez, lekaleak edo fruitu lehorrak, bi horien artean komplementatzen dira eta orduan aminoazido guzti horiek lortzen ditugu. Hau da, proteina osagarriak dira eta orduan kalitatezko proteina eta proteina osoa lortuko dugu. Ezakitu lertzen den aminoazido kontu hau. Orduan hori garrantzitsua da jakitea ez bakarrik animali jatorrizko elikagaiek proteina daukatela, baizik eta landare jatorrizkoak baita ere. Zeintzuk dira? Lekale batzuk, esan dugu txitxirioak, soja eta horrelakoak proteina kompletoa daukatela, zerealek baita ere daukate, fruitu lehorrek baita ere, eta haziek baita ere, adibidez, sesamo haziak edo txia orain asko entzuten dira, horiek ere proteina daukate. Orduan, seguraski entzun duzue dilistak
arrozarekin jatea ongi dagoela, hori nire amonari asko entzun da neukan, baina ez nekien zergatik. Horregatik da, proteina komplementatzen dira, osagarriak dira, baina hori da, garrantzitsua da jakitea ez dela beharrezkoa bazkari edo otordu berdinean bi horiek jatea. Adibidez, nik guerdian dilistak jaten bali baditut, eta egunean zehar beste zerealak jaten bali baditut, ogia, kalitatezko ogia, arroza eta egun osoan zehar proteina guzti hori lortu dugunez, baina ez zaigu proteina faltako. Kalitatezko ogia esan duzu? Bai, hori ogiaren kontuan... Ere zabala da? Bai, ze gaur egun jaten dugun ogi gehiena ez da kalitatezko ogia, zergatik zereal birfindutako zerealak erabiltzen dituzte eta ez kalitatezkoak. Gainera, fermentazio motzeko ogiak dira, zergatik interesatzen da hori azkar egitea ogia eta saltzea, ez? Eta orduan gure aitona amonek edo leheno jaten ziren ogiak kalitatezko zerealez osatuta zeuden, zereal oso ez, integralez, eta gainera fermentazio luzekoak ziren, 24 ordu edo gehiago fermentatzen zegoen ogi hori, eta gure digestioarentzat, bai metabolismoarentzat, osasuntsuagoa da ogi hori. Orduan gaur egun horrelako ogi bat aurkitzea zaila da, baina posiblea da baita ere. Bestela etxean ere egin dezakegu ogia. Bai, jende asko hasi da bere ogi propioa egiten. Bai, eta aurrekoan ere aipatu nuen Instagramen errezetak eta jartzen ditu dela, ogiaren kasuan ere badago errezeta oso erraz bat, ez dakit nola esaten den euskeraz, trigo sarrazeno? Gari beste hitza... Trigo sarrazenoarekin egindako ogia da, gainera glutenik ez dauka zereal horrek, eta ez dugu amasatu behar. Orduan oso komodoa da, ze zuk horruzten duzu masa eta bera bakarrik egiten da, gero labean sartu eta listo. Orduan, denbora asko ez bali badugu, normalean horrela izaten dela, oso erraza da ogi hori egitea eta gainera gozoa gelditzen da, bai. Kalitatea galtzearena, hor industriaren presentzia horrek garrantzia izan du edo... Bai, ze azkenen adibidez supermerkatuetan aurkitzen ditugun ogi horien osagaiak irakurtzen balin baditugu, eske ez da ia ogia. Orduan, hori azkenean gaur egun dirua ematen duena zer da, osagaiak merkeak izatea, azkar egitea eta hori, azkar egitea, ateratzea eta saltzea. Orduan, hori, Iruñan badaude okindegi batzuk han bertan egiten dituztenak ogiak eta kalitatezko osagaiak erabiltzen dituztenak. Orduan, nire gomendioa hori da, bertara hurbiltzea, konfidantzazko okindegia balin bada asko zobe eta hori, kalitatezko ogia hartzea, bai. Orduan, hori proteinen barne? Ogia ez, barkatu, joan gara pixka bat. Bai, baina, hori, proteinen gaia laburbiltzeko ez zaigu proteinik faltako gauza guzti horiek kontuan izaten balin baditugu. Lekaleak jan behar ditugu, bai txitxirioak, dilistak, barrunak eta horrelakoak, eta zerealekin komplementatzen balin baditugu, adibidez, horik, esan dugu, aipatu dugu kalitatezko ogia hortik atera da. Zerealekin komplementatzen balin baditugu edo fruitu lehorrekin eta ziekin, ez zaigu proteinarik faltako. Baina oraindik vitaminak ditugu hor? Bai vitaminak, bai mineralak. Normalean gehien entzuten diren mineralak, kasu honetan, bai burdina, bai kaltzioa dira. Ze burdinaren kasuan, buruan daukagu bakarrik haragi gorriak daukala mineral hori, eta kaltzioaren kasuan buruan daukagu baita ere bakarrik esnekiek daukatela kaltzioa. Hori txikitatik sartu digute buruan, baina ez da guztiz horrela. Orduan, adibidez, burdinaren kontuan, mediku batzuk oraindik esaten dizute ez, medikuaren kontsultara joaten zara,
vegetarianoa zarela esaten duzu, eta esaten dizute, ui, kontuz, anemia ferropenikoa izateko arriskua daukazu. Eta egia da, anemia ferropenikaren intzidentzia berdina da, bai, dieta vegetarianoa jarraitzen dituzten pertsonetan, bai, dieta orojalea jarraitzen duten pertsonetan. Hau da, ez dago arrisku gehiago vegetarianoa izateagatik. Zergatik, adazken finean, proteinaren kontu berdina da. Burdina ez da bakarrik animali jatorrizko elikagaietan aurkitzen. Egia da, burdin asko eta burdin hori erraz absorbitzen dugula, baina landare jatorrizko elikagaietan ere burdina daukagu, gehiago kostatzen zaigu burdin hori absorbitzea, xurgatzea, baina gauza pare bat kontuan izan da, ez dugu arazorik izango. Zer da kontuan izan behar duguna? Adibidez, burdina daukaten elikagaiak, adibidez, fruitu lehorrak ere agertzen dira berriro, lekaleak baita ere, gero horri edo hosto berdeko barazkiek ere burdina daukate, orduan hauek, zereal integralak baita ere, orduan hauek vitamina C daukaten elikagaiekin jaten malima dugu, jaten malima ditugu, burdin hori askoz gehiago xurgatzen dugu. Hau da, adibidez, dilista batzuk jaten malima ditugu, daukan burdinaren parte txiki bat xurgatuko dugu, baina vitamina C daukat elikagai batekin, adibidez, piper gorria gordina, jaten malima ditugu batera, burdin hori xurgatuko dugu, baina hirukoiztuko dugu xurgatu dugun kantitatea. Bale, bai. Horrek ere ikusi daiteke adibidez, patatak, poltsetakoak eta horiek nahazten baldin badira Coca-Cola batekin eta hori oraindik txarragoak dira, ez? Azukrea xurgatzeko eta... Justo dira bi elikagai ez direnak osasuntsuak, orduan kaltegarriak izango dira baita ere banaka ez, baina azken finean elkartzen balima ditugu edo jaten balima ditugu. Hori osasuntsuak ez diren bi gauza, are okerrago. Baina hori, vitamina C-ak egiten duena da burdin hori daukan struktura aldatzen dio, eta guretzat errazagoa da xurgatzea beste struktura horretan, konplexua da. Baina hori kontuan, azkenean egunerokoan kontuan izan behar duguna hori da. Vitamina C dituzten elikagaiak jan behar ditugula, badaude frutak adibidez, laranja, marrubiak eta horrelakoak. Horrelakoek kiwia baita ere vitamina C daukate, eta gero esan dudana, adibidez piperrak vitamina C kantitate handia daukala, hori kontuan izan behar dugu adibidez. Eta badaude beste barazki batzuk, brokolia, salorea, eta gero baita ere perejila, ere vitamina C kantitate asko dauka. Orduan, kontua da hori platerrak prestatzea bi gauza hauekin guk xurgatu ahal izateko, eta ez dugu arazorik izango. B kategoriako edo ez dakit, vitaminak, horiek horren falta eragiten duela horrelako dietek ez ere esaten da askotan. Bai, hori egia da, ez B vitamina talde guztian, baizik eta vitamina B12a egia da faltako zaigula. Orduan, derrigorrez, hori bai vegetarianoek, bai veganoek, bai ovo-lacto vegetarianoek, gomendioa da vitamina hori suplementatzea. Orduan, kantitatea da astean 2000 mikrogramo suplementatzea, pastillatxo batzuk dira. Eta hori bai, derrigorrez egin behar dugu, bestela faltako zaigulako. Eta orduan, horrekin ere normalean esaten da, jolin, suplementatu behar balin bada dugu vitamina bat, orduan ez da dieta osasuntsu bat. Kontua da, azkenean dieta orojalea jarraitzen dugunok, modu batez edo bestez ere suplementatzen dugula. Zergatik,
gaur egun jaten dugun haragia nondik dator, normalean pentsua jan duten animalietatik. Ez daude menditik normalean, jartzen dugun haragiaren animali horiek ez daude menditik libre eta normalean esplotazioetan daude eta pentsua jaten dute. Pentsu horri vitamina B12 botatzen diote, hau da, animaliei suplementatzen diete eta orduan guk animali horren haragia jaten dugunean vitamina hori jaten dugu. Baina azken finean ere suplementatzen dugu, ezakitu lertzen den. Hori bai, jaten balin dugun haragia, esan dudan moduan, animaliak menditik libre balin daude eta ez balin dute pentsua jaten, baizik eta menditik aurkitzen dituzten elikagai guzti horiek, animali horiek bai lurretik eta vitamina hori lortzen dute. Nik ikusi egin dut supermerkatuan eta arrautzak hori libre dauden animalietatik edo? Bai, arrautzen kasuan ere aurkitu dituzkegu normalean gehienetan eta merkeagoak diren arrautzak zeintzuk dira, kaiola txikitan eta esplotazio horietan dauden oioetatik hartutako arrautzak. Beti begiratu behar duguna da, normalean zenbaki asko agertzen dira arrautzetan, lehenengo zenbakia 0 edo 1 izatea. Horrek esan nahi du, oio horiek edo libertatean edo gallinas kanperas eta horrelako. Edo ekologikoak edo kanpera oioak direla esan nahi du 0 horrek edo 1ak. Gero ja beste zenbakiek, 2a, 3a esan nahi du, oio horiek ez direla gustora egon, ez direla ongi egon eta beraz, gainera beste elikadura mota bat jarraitu dute oio horiek eta azken finean arrautzak ez dira kalitatez berdinekoak. Burdinaren kontura bueltatuz, ahaztu zait aipatzea baita ere vitamina C-arekin jatea kontuan izan behar dugula, baina baita ere kafea eta tea separatu behar dugu bazkari horretatik. Adibidez, nik entsalada bat jaten balin badut bazkari horretan dilistekin, piperrarekin eta ezakit postre moduan jaten balin badut laranja bat. Burdina xurgatuko dut, baina postrean kafea hartzen balin badut ez dut burdin hori hainbeste xurgatuko. Orduan, kafea eta tea egiten dute burdin hori xurgatu ez izatea, eta orduan separatu behar dugu eta adibidez berendatzeko hartu edo beste ordu batean edan kafe hori. Eta, azkenean mundu bat da, ez? Bai, elikagai batzuk beste batzuekin ongi hori, ez? Hori, horregatik gomendatzen dudana da dieta vegetariano bat jarraitzea pentsatu balin baduzu edo hori, hasi nahi balin baduzu horrelako dieta bat jarraitzen, gomendatzen dizut bereziki hasieran dietista nutrizionista batera joatea, berak hori, hemen laburbilduz esan duguna, markatuko dizu pixka bat nolakoa izan behar den zure elikadura ez errez faltatzeko, eta ikasten duzunean zuk bakarrik nola zure bazkariak eta nola prestatu, zuk jarraitu dezakezu lasai asko nutrizionistaren beharrik gabe dieta hori. Baina gutxienez hasieran bai garrantzitsua da, ze gauza asko entzuten dira, baina informazio ona ez balin baduzu, izan daiteke dieta hori ongi ez egitea eta beraz nutrienteren bat, bai vitaminaren bat edo faltatzea. Horregatik bai gomendatzen dut hori bai gutxienez hasieran dietista nutrizionistaren kontsultara hurbiltzea. Eta aipatu dugu ere uste dut kaltzioa, baina uste dut ez dudala gehiago. Beti erlazionatzen dugula esnekiekin eta... Bai, hori da, txikitatik esan digute garrantzitsua edo derrigorrezkoa dela bai esnekiak egunero jatea bestela kaltzio faltako zaigula. Egia da, esnekiek kaltzio kantitatea handia daukatela, baina badaude beste elikagai batzuk, hemen berdina, badaude beste elikagai batzuk kaltzioa ere daukatela. Orduan, hemen ekarri ditut datu batzuk
ikusteko, konparatzeko landare jatorrizko elikagai batzuen kaltzio kantitatea esnearen kaltzio kantitatearekin. Orduan, adibidez, esnea edaten balin badugu, 100 gramoko, beti kantitateak egiten dira 100 gramoko, ez? Orduan, 100 gramo esne hartzen balin baditugu, xurgatuko ditugu 40 gramo kaltzio. Esne horrek daukan kaltzio kantitatea handiagoa da, baina xurgatzen duguna, gutxi gora bera 40 gramo dira. Orduan, adibidez, babarruntxuriak janda, 100 gramoko 17,4 gramo xurgatuko ditugu. Brokoliaren kasuan, 25,8 gramo ez bakarrik barkatu miligramo kaltzio xurgatuko ditugu. Aza kizkurtua izan daiteke, kolriza da. Aza kizkurtuaren kasuan 42,5 miligramo xurgatuko ditugu 100 gramoko. Eta oroitu esnean 40 miligramo zirela. Orduan, hemen badaukago ja, elikagai bat, esnea bezain beste kaltzio daukanak. Gero, almendren kasuan, 60,5 miligramo dituzte 100 gramoko. Bueno, xurgatzen dugu 100 gramoko. Kantitate oso handia da. Orduan, almendrak ere oso ongi. Sesamo haziek 27,4. Eta, bueno, gero, aza eta zaloreak ere 20 miligramo inguru xurgatzen ditugu 100 gramoko. Ez dakitu lertu den, datu asko eman ditut. Baina hori, labur bilduz, esneak, bai, kaltzio hau kantitate handia dauka eta kaltzio desente xurgatzen dugu, baina adibidez, azalorearen kasuan, almendren kasuan eta baita ere kaltzio asko daukate eta xurgatzen dugu kaltzio guzti hori. Edariak ere daude? Bai, edariak badaude baita ere, edari vegetalak, adibidez hori almendra edaria eta, baina kontuz askotan azukre asko botatzen diete edari horiei. Begiratu behar dugu bakarrik azukrerik ez izatea, eta badaude ere soja edaria edo olo edariak eta horrela, bai kaltzioa, bai vitamina D eta botatzen diotenak. Orduan hori bai interesgarria izan daiteke, gure txan edari hori hartzen balin badugu gozaltzeko adibidez, hartu balin badugu fortifikatuta dagoen esne hori, edari hori, hobe bai. Vitamina D laguntzen du ez, kaltzioa hartzen? Bai, hori da. Azkenean gure gorputzan behar dugu vitamina D hori kaltzioa ezurretara sartzeko eta azkenean mineral horren inguruan gertatzen diren gauza guzti horiek ongi joateko. Orduan, vitamina D garrantzitsua da, baina seguraski entzun duzue, garrantzitsua da eguzkia hartzea. Orduan, egunero ibiltzera, paseatzera ateratzen balin bagara eta eguzki pixka bat, hemen gutxi, baina eguzki pixka bat ematen balin digu, asko zaube bai. Bai, hortik hartzen delako D vitamina. Bai, nolabait aktibatzen da azalean daukagun vitamina D hori. Eta orduan, aktiboa denean, ja bere funtzio guztiak egin ditaz. Bestela ez da aktiboa eta ez ditu funtzio horiek egingo. Elementu askoren kombinaketak dira azkenean, Bai, azkenean oso konplexua da nutrizioaren mundua eta metabolismoaren mundua hau. Horregatik gomendatzen dut askotan galdera zehatzak egiten ditugu eta uste dugu gauza batzuk esan daia gure elikadura edo gure metabolismoa ulertuko dugula eta ja jakingo dugula horregatik. Gomendatzen dut gutxienez hasieran nutrizionista batengana hurbildu eta gauza horiek aklaratu eta ja prest egongo zara zure elikadura hori ongi jarraitzeko. Kirolarien kasuan ere askotan esaten da, baina kirolaria balin bazara ezin duzu dieta vegetariano bat jarraitu, berdina, proteina faltako zaizu, burdina faltako zaizu, ez. Ongi jarraitzen balin baduzu dieta hau, esan dudan moduan, kirolarietan ere ez da ez zaigu ezer faltako. Bakarrik vitamina B12 hori suplementatu beharko dugula. Adibidez,
Ironman, aurreko urtean, uste dut 2018an izan zen, Ironmana irabazi zuena, gainera uste dut errekorra hautsi zuela, eta dieta vegetariano bat jarraitzen du mutiko horrek. Patrick, hemen daukat izena, Patrick Lange, edo ez dakit nola esaten den. Horrek irabazi zuen, eta hori, dieta vegetariano bat jarraitzen du. Hor daukagu adibidea, ez zaigu ezer faltako, eta gainera errendimendua handia izan daiteke, bai. Ongi egiten baldin badugu dieta hori. Esaten da ere, dieta hauekin eta horrelakoak dieta hauekin ere ingurumena zaintzen dela. Bai, azkenean gaur egun jaten, lehen esan dudana, jaten dugun haragia eta jaten edo arraiak nondik etortzen dira. Normalean esplotazio handietatik eta ez da sosteniblea, ez dakit nola esaten den. Jasangarria, ez da jasangarria azken finean. Eta hori, herrietan bizitzen baldin bagara eta gutxi gora bera, animaliak ongi zaintzen baldin ditugu eta gure arbasoek egiten zutena, ez? Abeltzainek ez ziren, abeltzainak, orain herri askotan ere mantentzen da hori, baina kostatzen da, zergatik, ze azkenean hori esan dudana, gaur egun esplotazioetan egiten da dena merkeago ateratzen zaie, baina ez da ez jasangarria, ez osasuntsua, ez horregatik bai haragia nik gomendatzen dut, orojaleak baldin bagara jaten dugun haragia edo arraiak edo arrautzak ere begiratu pixkatik nondik datozen eta hemen hurbileko abeltzainen haragia baldin bada edo bai haragia, bai esnekiak, bai arrautzak baldin badira askoz hobe. Beti gomendatzen duzu merkatura joatea, ez? Bai, merkatura gehiago eta supermerkatura gutxiago. Bai, azkenean hemen zonaldeko produktuak ditugu, orduan askoz hobe, eta gainera beste gauza baten dako ere ona da, zergatik ze supermerkatura joaten zarenean produktu asko dituzu hor zuri deika, eta normalen ez dira osasuntsuak. Orduan, edo horrela joaten zara nahi duzuna hartzera, edo normalean saskira sartzen dira osasuntsuak ez diren gauzak. Orduan, merkatura joaten baldin bazara, merkatuan normalean ez dira horrelako produktuak egoten. Bakarrik hori zonaldeko produktu osasuntsuak. Merkatua eta profesionalen nutrizionisten orientazioa. Bai, hori uste dut fundamentala dela gutxienez hasieran gauza pare bat argitzeko eta hori estrategia eta truko batzuk emateko uste dut garrantzitsua dela bai. Eta ez baldin badakizu nondik hasi, hor zure kontsulta berria zer hori da. Bai, hori Mutiloan dago kontsulta, Elena Olaiz jartzen baldin baduzue Googleen edo elenaolaiz.com webgunean ere agertuko zaizue bai Elena eskaintzen dituen zerbitzuak psikologia munduan, bai nire kasuan eskaintzen dudana. Baina azkenean arlo asko hartzen ditugu, hori vegetarianoen kasuan, edo bai pisua galtu nahi baldin badugu, edo nire kasuan espezialitatea daukat baita ere nutrizio klinikoan, orduan bai obesitatea, bai beste gaixotasun metabolikoak, diabetesa, kolesterola, eta horrelako kasuetan ere pazienteak ditugu eta egia da normalean dieta ez dugula kontuan izaten eta bakarrik farmakoak eta medizinak hartzen ditugu, baina nola esaten da. Bai, azkenean ez dela tontakeria eta gorputza konplexua da eta... Hori, eta azkenean dietarekin dieta osasuntsu bat jarraituz eta ematen ditugun pauta horiek jarraituz askotan medikazio hori edo utzi edo gutxitu egiten dute hori dietarekin eta kirolarekin asko egin daitekelako.
Bai, hori, azkenean, natura berak azkarra da, ez? Natura bera eta, bai. Beno, orduan, esan dugu ere Instagrama hor ere partekatzen dituzu aholkuak eta bai, aholkuak, bai errezetak. Eta bestela hemen izango zaitugu, ez? Hori da, hurrengoan beste gai bat ekarriko dut. Mila esker Nerea. Zuei. Hurrengora arte. Agur.